Zaukaz ere, tripak onduko zerbait zinuen gogoak? Ba eta ez, tripa gaitu biziarazten. Eta zu baitzira gure tripen furnitzailea, pentsaketan indagon ez dela hemen gaindizu bezain ungarri egile obere. Ez, ungarri egileak zuet zarete. Nik ungarri gaia furnitzen du bakarrik. Eta zer ungarri gai furnitzen daukuzu egun goz gure tripentzat? Egun edo bezala eskura hausarki presuentzat eta gara. Ongi da. Eta zuentzat ekarri du, pentsa zer? Zer? Alarra baditu. Gerrenian apailatzen da maizenik. Emeki ere, zola juson batez guztiz. Zinkiroa! Hura eta bera! Eta gainera, adinez eta gizentasunez. Ikusiko duzu, zuen izan denen ahotik ezin untzia. Azte pesta zinkiro jatea. Apele horupanen dugu bazkaiteko. Hobe. Holako janariak behetzitu azelen ahoa. Eta Arnori, ukaiten adugu Arnori. Eta da geixa, ezagutzen du txai bat zamatua. Eta xai giroak ez badu birezunean eman nahi, aski dautazu gure soldado horietarik zomen laguntzat emaitea eta ikusiko duzu. Jaune irakordu izanen ditugula. Hazkitzu behar dituzuen laguntzaile guzia. Sego holako lan badiosak, hoi mertze merezi du. Bidagun aski dira, holako malogar bat ongi buruatzeko. Nago! Zuk, nondik eta nola aurkitzen daukuzun hoi mertze jateko. Hemengo jendea, itxuraz segurik, goseak ira dago. Eta zuk aurkitzen daukuzu egon goziz, nahi eta amesten dugun guzia, kaje. Hortakoz behar da hemengo jendea ongi ezagutu. Eta bakotxari bere eman. Atzu, ditzen dituzu lausiengoz. Beste batzu largeriaz. Edo berdin adizki dantzak. Nik jende motan zikin berdin atzeratzen nahi. Hemengoekin, gordoekin, eta zuekin ere bai. Begi honez ikusten zaituzta hemengo jendea gurekin ari hola atuman emanetaz. Hemengo jendea arrazozoa da. Nea buska bat ibiltzen dute. Baina gero, pixik ez. Salbu, zuei jazak diren buru bero horiek. Horientzat, zuek ere baino etxai egon nahi. Eta zu, zer pentsatzen duzu horieta? Jadanik egan antzutan bezala, buru bero batzu dira horiek. Nafarroa behar mundute libratu. Zer egin mundu horiek, txarra bainera armada ikaragarriaren kontra. Hau edo hura izan dadin Nafarroan manatzaile, hemengo jendarentzat berdin zaio. Berdin ana egin beharko dute, bizi ateratzeko. Ontsa da. Zoaz bere ala zure jatadun horren eramaitena, rok gure kozinarian. Barno lastaka! Errakia tenoreko prestu izan da dien. Barno lastaka! Eta ateratzia, erraiozu, sator beltzere esantzeko. Egan honi. Ez ziote gana. Egan honi, ba. Agur, goten jauna. Agur, satorren. Zu astesariaren biraraten duguna, gai jauna. Zure dirua prest daukat, hemen. Una. Eta gure zaldi batxietaz, ikasi duzu zerbait. Ez ono, baina ernean nago. Uste dut oianean ez direla, baina oianean ez da ikesa, biziak irriskatu baizik. Da, hartza. Ez da hemen gaindi agertu. Baina jarrezia zantzen dut jau eta ego. Eta badakizu hemen dutula atean, otxalita, azaren arreta. Ba, badakit. Eta azaren pepsi arretala rosa. Ez da nun ageri, ez da izun daitekeen. Izen da botokin apelak bat baitute elentik
Gurbil nago ez den horren etxean gordea. Behar da apek jauna badakite zertan. Nola, zori. Badakit apek jauna joiten dela usu jatera izeta horren egana. Beaz nahi nora duke. Segur da, segur. Ba, zuk aste untan lanberari jarraikiko zira. Egian ikusten bari maduzu gizon agoz bat etorri bere ala gure abitsatzera. Eta, zaindu molde berezi batez hartzaren itxia. Utsara, gorkal jauna. Agur, Satormez. Bertzaldi bat hartio. Bertzaldi bat arte, gorkal jauna. Agur, Goton. Agur, apre jauna! Malobra handitako ordoa dugu. Atean orda hau txanda, nerekin nahi omen luke mintzatu, eta bere senara ikusi. Behar dugu parada hortaz baliatu horien gandik zerbait ardiesteko. Zer egin dezakegu? Ekarazu naturko, Utsara jauna. eta zauden ere hondoa. Klai! Bai jauna! Ekarri bere ala uzko unara! Belaunikadi errestan, Charlemagnen ordaina duk ire intzinean. Nafar bat ez da belaunikatzen, jenkoaren aintzinean baizik. Jazaite, Ez naiz buruz buru jartzen, adiskidekin baizik. urko jauna, antzazu apur bat gure arteko hauzia. Egun erdu nitzaizu Charlemagne imperadorearen mesulari bezala. Badakizu, zairago zan ari dela guduka muruen kontra. Ertegile hurri gure eskutan izanen da. Gero, errangabe doa, Charlemagnek bere armadarekin leku hauk ustuko ditu. Mainan leku hauk, ez dituzke utzi nahi indarrez ahulduak. Aitzaki edera, bera gure lurretaz jabetzeko. Proposatua zaizuna da. Nafarroaren zaintzeko armada bat montatzea. Armada hortako soldadoak litezke Nafarrak, eta haiekin nahasteka Charlemagnenak. Eta zu zintezke Nafarren aintzidari lehena. Hora zertatzun proposatzen Charlemagne imperadoreak. Kargo huri onartzen baduzu, zure gain izanen da beren leku gordetarik ateratzea. Eta Charlemagnen manupean ezartzea zure lagun hartza eta bertzek oian barnetan montatua duten txasi armada. Charlemagne imperadoreari jauna, jardetxiko diozu nere partez, Nafarroa nahi dugura bakarrik izan dadien Nafarrena. Beraz, uzezala bere armamentua gure eskutan, eta doala lasai bere ere muetara. Guk gureak zainduko ditugu. Ez, Charlemagne imperadoreak ez du sekulan olakorik onartuko. Eskutan duen txoria utz bai lezake aireko eren mentura. Eta Nafarroak ez du sekulan onartuko, aireetan liboa den txoriak aiolan ezagia izan dadien. Zo horrek ikus. Gure emaztea hor da artean. Apur baten buruan hemen izanen duzu ezken adion nintzat. Nun ez duzu Charlemagne jarrakin nahi. Ez naiz nire sedetan kambiako. Onbet gasto beraz. Goton, izona joan azu emendik. Utsara, apre jauna. Klai! Bai jauna. Urko ere mazu bere ala bere preso gelara! Azken abisu bat urko. Zure emazteari, ez zatera itzerdi bat ere imenean san dituzun pariamenez. Aditzen duzu, ez eta itzerdi bat ere.